Bueno, hori, ongi etorri eta eskerrik asko, saio honetan edo zuzeneko honetan gehitzeagatikan. Gu Iker eta Amaia gara, Izarkomeko lantaldeko kideak eta zuzendaritza taldeko kideak ere bai. Eta, zuetako batzuek, bazkide zareten opintzat ikusten dugu hemen bazkidetzako batzuk pasadetela, uztailean jaso zenuten galdetegi bat, eta, pixka etorren inguruan etorri gara hitz egitera. Kontua da, Izarkon beti esan dugu, ez? Proiektu parte hartzaile bat dela, ez dela ohiko operadora bat, eta pixkat beste filosofia batekin edo egite ditugula gauzak edo pentsatzen dugula. Eta parte hartze horren beste pauso bat edo izango litzateke, bazkideen gana hurbiltzea eta formatu desberdinak erabiliko ditugu horretarako. Egin izan dugu orain arte beste formatu batean barne araudiaren inguruko hausnarketak eta horrelakoak, eta hau izango da pixkat informalagoa, sarriago edo egingo ditugun horrelakoak, pixkat zuen kezkak eta pixkat gertuagoko hartu eman bat eukitzeko, ez? Izarkomen nola sortu zen, nondik gatu zen zen filosofia eta guzti hori esplikatzeko garaian, nahiko motxen esplikatuko dugu, sarritan esplikatu izan dugu horre herrietan eta egiten hitzaldietan. Baina, bai azalduko du, joan baten bate konektatu da, joandik Izarkomeko bazkide ez dan, eta informazio bila etorri da eta bar, orduan, gutxenez laburki bintzat esplikatuko du, ez da. Hau azkenean, Izarkon sortu berez, 2017an sortu gero, lau bost urtetxo, baina lehenagotik datorren historia bat, azken fina hor bagemiltzan jende bat, telekomunikazio libreak, teknologia librearen inguruan, sare libreak edatzen, porlako proiektuetan sartuta, baina, momentu batean gu nolabait sortzen ari ginen sare libre horiek, zen estatu mailako sare libreen nolabait elkarte baten barruan eta bar, eta momentu batean, gu konturatu ginen, edo, okurritzen guk egokiena izango litzatekela, guk egiten genituen sare libreak, nolabait, Euskal Herriko ikuspegiakin egitea, izan ordez, estatu mailako erakunde baten barnean egin ordez, guk Euskal Herrian egin egin duela, beti esaten duguna da, erregintzara eta telekomunikazio buru jabetzara bideratu dakagula jarduna, baina guk buru jabetza egiten dugunean beti herriaren buru jabetzaren inguruan egiten dugu. Orduan zen, proiektua zen azken finean, guazen sortzera sare libreak Euskal Herri mailan, gobernantza eta kudeaketa Euskal Herrian bertan egongo dena kanpotik nolabait kudeatu gabe, eta guk baita ikusten genuen zen, gero sare libre horien bitartez, interneteko konexioa ere eman markako nukela, ze guk ere konsideratzen genuen interneteko konektatzeko aukera eskubide bat izan marko litzakela, ez? Eta orduan, nolabait hori dena batuta, esan genuen, berriz goazen proiektu bat astera, gurea bertakoa, eta orduan nola hasi, guk oso garri bendun, sortu nahi genuen proiektu hori kolaboratiboa edo kolektiboa izan maztala, ez? Herriak bertan gure burua antolatu eta guk sortu behar genitula herri bezala behar genituen azpiegitura, zerbitzuak eta bar. Eta orden idea horrekin hasi ginen, ez? Gure gaina idea hasieran zen, ez genuen hasierako idea etzen horren beste hasieratik zerbitzuak ematea, baizik zen, epe luzeko proiektu bat, guazen sare libreak egiten Euskal Herrian, baina ez bakarrik Izarkome, baizik eta Izarkome edo, guk orduan sortu nahi genuen proiektua izan zetila, nolabait jendeakin elkartu, ziri lan egingo zuna pixkat gai hau muitzeko, udalak ere edo herri eragileak ere implikatu, eta hola denon artean sareak egiten joate basta. Eta hori oso, erdi epe edo epe luzeko proiektu bat ikusten edo. Baina, gero asuntua zen 2017an, erabaki genuen kriston eztabaida nolako proiektu izan martza, eta azken erabaki genuen, kooperatiba bat egite izango zela modurik egokiena, komunidade, kolektibidadea antolatzeko moduan, antolatzeko garaian, jarri genuen kooperatiba martxan, aurkezpena egin genuen Iruñan, eta lehenengo hilabetean, 200 piko bazkide genituen, patapun, 200 piko bazkide. Eta, esplikatu genen gure asmoa zeintzan, epe luzekoa zala eta guzti hori, baina, bazkidek esan ziduten, filosofia oso ondo iritzeta, sare libreak, herri egintza, eta guzti hori oso ondo dago,
Baina hemen problema daukaguna da, nik telefonia mugikorra daukat, X operadore transnazionalekin, eta nik hortik atera nahi dut, benetan Euskal Herriko izango den proiektu batek, edo ekimen batek eman dizadala konektibidadia edo telefono mugikorraren hori ez da. Eta orduan berehala hasi ginen, pixkat hasiera baten genuen hildo hori edo jarraitzen bai, baina era berean ere hasi ginen, zerbitzuak eta eskaintzen lehenengo bakarrik mugikorra, jendea gehien bat eskatzen ziguna izaten zen mugikorrarena. Eta gaina mugikorren ere ikusten genuen guk ere oso epe motxan eta epertainan ere inkluso ezingo genukela Euskal Herriko ikuspegitik telefonia mugikorren sareak sortu, ze hori estatu mailako nolabait estatuaren hori bada, hor urtero egiten da esleipen bat lau sarea bakarri da estatu mailan, konkurso bat egiten da, kriston dirutzak ordaintzen dire sare horiek. Gero kontatuko. Total, hasi ginela telefonia mugikorra eskaintzen, eta gero, era berean ere, horrekin bat etorri zen, interneteko konexioa eskaintzarena. Baina, hori da, beti azkenian gure helburua bai da, joatea, sare herritarrak liberak eta sortzen, eta Euskal Herriak gizarte bezala behartugune telekomunikazio baliabideak eta guk geuk sortzen, ez, gizarte bezala. Horrela sortu zen filosofia. Hau egiteko arrazoia? Azkenean, hori ez, bazkidei uztaian, bidali genien galdetegi bat edo, iritziak jasotzeko galdera batzuk, erantzun dexente jaso ditugu, 300 bat erantzun jaso genituen, ez dago bat ere gaizki, eta pixkat hor jasotakoa edo zalantza, kezka edo jakin nahi orokorrenak edo ekarri ditugu onera, eta horiek izango dira pixkat saiatuko garenak erantzuten. Jasotako erantzunen artean, zalantza gehienak edo galdera gehienak eta izan du dire 3 alorren inguruan, ez? Eskaintza ditugun zerbitzuen inguruan, bai mugikorrak eta bai hizkuntza batez ere, eta gero arretare zerbitzuaren inguruan, bai? Orduan joango gara 3 bloke horiek pixkat aipatzen edo, eta mugikorren inguruan. Zalantza handiena izan du da batez ere estalduraren inguruan. Azkenean, pixkat hasi da leheno Iker komentatzen, esan behar dago mugikorrak oraingoz estatu espainolean bakarrikan dauzkagula, bai, iparraldera oraindik ez gara pasa, baina estatu espainolean 4 sare daude, horiek dira existitzen direnak, eta horien gainean egin behar da lana. Sareak esaten dugunan, bai, antenak eta horiek ematen duten konexioa, bai. Orduan, guk ibitzen ditugun sareak 4 horietatik 3 dira. Existitzen diren horiek dira, konkurtso publikora edo ateratzen direnak eta gehienetan irabazi dituztenak, dirutza gehien daukatenak direlako. Eta horiek bideratzen dituzte. Eta azkenen horiek egite dituzte aldaketa guztiak eta dira Yoigo, Vodafone, Orange eta Movistar. Guk Vodafone ez ezik, Yoigo, Orange eta Movistar sareak erabiltzeko baimena edo aukera daukagu. Orduan, estaldura aldetikan ez da arazorik egoten. Gehienetan, herri txikienetan ere egoten da, edo apartatuenetan ere egoten da ere estaldura. Kezka horregatikan, pixkat, lasai ibiliz, badugu potentzia, estaldura potentea daukagu. Bai, gainera, askotan esaten digute bitzaldi dara, hori adierazten duen guk 3 sare ditugula, 3 sare abiltzeko aukera daukagula, eta orduan, nolabait estaldura 3 daukagula, eta beste operadore handiek, baino, estaldura hobia daukagula esaten duguna, bitzaldi eta beti esaten, jesu bilbotar batzuk zerarte, eta ez egia da, adibidez esateatik ez, Movistar operadore handienak, Movistarren sarea bakarrik erabiltzen du, Yoigo bere sarea bakarrik erabiltzen du, Euskalteleko Orange bakarrik erabiltzen du, eta guk 3 erabiltzen dugu. Gehien bat, zenbait operadorekin daukagun hitzarmenengatik, ez da. Orduan, egia da, beste operadore handiek, baino, estaldura hobia daukagula, eta hori, realidade bada, ez. Eta gero egia da, asko galditzen diguten gauza bada, Euskal Herritik kanpora, estaldura eukitzen jarraitzen dugun. Egia da, proiektu beti saltzen dugu Euskal Herritik Euskal Herriako proiektu badala, eta horrek jendeari sortzen dion kezka da, ondo, baina Euskal Herritik ateratzen ezenean estaldura eukitzen jarraituko dut. Eta, erantzuna da baiet, estatu mailako sareak diren zerabiltzen ditugunak, estatu guztian inolako arazoria be, estaldura egoten da. Eta atzerrian ere, barromine akordioengatik ere, atzerrian, eta kasi mundu guztian, estaldura eukitzen jarraitzen da. Estaldura dagoen leku orotan, badaukagu estaldura eukitzea. Gero beste kezketako bat edo, zenbaitek komentatu diguzuena, izan dire
SMS-en kontua, bai. Ukazkenean SMS zerbitzua daukagu, baina ez da doakoa. Zenbait, oraindik bada jendea, SMS-ak erabiltzen dituena testu bidezko mezularitzarako edo, kontua da, gero eta gutxiago erabiltzen den zerbait dela, bai, zerbitzu hori gero eta murritzagoa da, operadoreek ere gero eta garrantzia gutxiago ematen diote, edo, azkenean ez diote beste mezularitza bide batzuei bezain besteko garrantzia ematen, eta beraz, pixkanaka desagertzerako bidean edo egon daitekela esan daiteke. Igual desagertu ez, baina egia da, ez dituztela nolabait promozio guk aprotxatu ezkegun promozio edolako gauza berixik ateatzen. Besteetan ateatzen bezala ez, mugikorrentzako abono paketetan eta horre joko gehiago egoten da, kriston burruka dago baita operadoren artean, gu zenbait hornitzaileekin lan egiten dugu eta beti bat bestearen gauza hobenak hartzen saiatzen gara. Baina egia da SMS-ena horren nolabait abandonatuta daukate beste operadore guztiek, kasik ez dutela promoziorik ateratzen horri inguruan, eta guk orduan doako SMS zerbitzua emateko momentuan aukera hondigirik ez du. Azkenean, guk bete esaten dugu ez, guzti hau, buru jabetza baterako bidean gaudela, baina buru jabetza horretarako bidean, traba batzuk ditugula, beste batzuen menpe egin berritugulako gauza batzuk, eta bien artean, mugikor zerbitzua da. Eta SMS-ak ere hor daude. Bai planteatzen dugula, igual ez dakit guk pakete batzuk sortzea, batez ere daturik ez daukaten tarifentzako, edo, datuak dauzkatenak, beste bide batzuk eukiditzazkete, zaitezkerak libreak edo ez, baina badire beste aukera batzuk, eta bai planteatzen gaudela, honen aurretik igual ez genuen berez planteatu, baina galdetegi hauen eta iritzi hauen ondoren, mai gainean jarri dugun zerbait dela, SMS-ekin zerbait egitea. Jazta, beti zerbait gehitzen du ikerrek. Gehien bat, amaiari da saltzen gehien bat mugikorren asuntua, zehazki bera kudeatzen dolako mugikorren guztia zordon bera, zein hobe gauza horiek guzti horiek esplikatzeko bera baino, ez? Beste zerbait izan da jendeak asko galdetu duena, bono partekatuen asunto ez horrek, guk argi dago, ez dute erantzunekin argi gelditu dela, web horrian ez dugula oso ondo azaltzen bono partekatu horiek zertzu diren. Orduan, saiatuko gara orain beste modu praktikoago batean edo azaltzen, ez? Azkenean, bono partekatuak dira poltsa edo pakete antzeko batzuk. Eta poltsa edo pakete horietan parte hartu dezakete gehienez 3 lineek. Imaginatu direla poltsa batzuk sagarrez beteak. Eta sagarrak beharrean, sagarrak izango dirateke gigak edo datuak. Orduan, poltsa horretatik 3 pertsona horiek joango dira sagarrak hartzen, eta poltsak dauzkan sagar horiek, imaginatu 40 sagar direla, bukatzen direnean, ja bukatu da datuak. Hor badire zenbaitetan kezka asko, nerabeak eta egoten direna batez ere, edo beste erabilera bat ematen denean, ez ote dituen norbaitek sagar guztiak hartuko eta besteak ezer gabe utziko. Badago mugatzea, eta esatea, bazuk ez dituzu 4 sagar baino gehiago hartuko, eta hori jaten duzunean, bukatu da zure estua. Zuk ikusiko duzu nola moldatzen zaren eta nola kudeatzen dituzun, baino 4 izango dire zure maksimoa. Hor, uneko batzuk daude horretarako, eta izaten da, bilatzea egoera bakoitzean zein den egokiena edo, bono horiek partekatzeko. Eta horrekin pixkatu beto ulertu den. Norbaitek ez badu ulertzen ongi, esan eta gero berriz ere komentatuko dugu, baina nik uste azkenean hori, nik telefonoa normalean nik erantzuten dudanez, erabiltzen dut hori adibide hori askotan eta horrela jendeak pixkat gehiago ulertzen du. Azkenean hori, pakete batzu dira eta konpartitzeko moduko paketeak. Multzo hortan sartu dauden lineek, berain artean partekatzen dutela dauden datu kopurua. Gero askotan galdetu izan digute, ea zergatikan bakarrikan 3 linea eta ea ezin diren gehiago sartu. Pixkat dijoa, leheno komentatu dugun guztiarekin lotua, ez? Produktu hauek edo, bono hauek ez ditugu guk sortu, baizik eta hornitzaile hauek eskaintzen dizkiguten produktuak dira, beraie jartzen dituzte hor arauak eta beraie jarri dituzte 3 direla. Guk sistema bat erabiltzen dugu mugikorren kudeaketarako, eta sistema horretan ez diguzten
laugarren linea bat egiten duen horredi, orduan, bueno, bai mai gainean dutela beraiek ere, zerbait, beraiekin eukitzen ditugun bileretan eta komentatu digute agia, ideia edo egon daitekela hori zabaltzeko edo planteamendua badagoela, baloratzen ari direla. Baina ez dakigu ez noiz, ez nola, ez zenbateraino zabalduko luketen. Eta gero askotan ere kezka egoten da, ez, pixkat paketeen inguruan, ez? Paketeak esaten dugunen da, zerbitzu desberdinen arteko pakete osagarriak, ez? Ze beste konpainia batzuek edo, zuntza edo interneta gehi mugikorra, prezio bat, mugikorra bakarri beste bat. Kontua da, hori egiteak baldintzatzen du zerbitzu batek baldintzatuko du bestea. Horrelakoetan gertatzen da, zuk igual momentu honetan behar duzu interneta eta hiru mugikor, eta orduan oso ondo datorkizu pakete bat hartzeak, baina pakete horrek ez dakit urtebete barru ez duzu internetikan behar eta bakarrikan mugikorra behar duzu, eta orduan prezioa guztiz aldatuko zaizu hori zerbitzu hori kentzeagatikan. Guk azkenean behar desberdin ugari daude, momentu oro ere behar desberdinak egon daitezke pertsona berdinaren pean, eta orduan ez zaigunez gustatzen ere, orain gauza bat emate izugu eta 3 urte barru aldatu egingo da eta beste zerbait izango da, hasieratikan independenteki hartzen dira, saiatzen gara ere dena nahi duenari ahalik eta bateratuen edo egiten guztia, baina zerbitzu bakoitza independente izango da horregatik, baldintzape hori ez egoteko edo ez emateko. Bai, azkenean izarko mendakagun filosofia da, guk horregatik ez du permanentziarik edo irankortasunik eskatzen. Hasieratik oso argi daukago, gune dugula izarkomea etortzen dena, etortzea nahi duelako. Eta joateko aukera momentu batean, zerbaitek ez baldin badio, ez bada bere gustoko edo zer arrazoiatik alde egine baldin badu, guk ez dugu inor lotu nahi, izarkomen egon nahi ez duen, inor lotu nahi, epe bategatik edo zer. Eta ordan gauza berea, zerbitzuekin ez, norbaitek zerbitzu pakete bat hartuko balu, igual gero horrek lotzen du eskenikoen, esuntza utzi nahi dut, baina pakete egin denukan ez zailtzen da, ze beste operadorek horrekin jokatzen dute ez. Ez paketea zen duen, orduan zerbait kentzen bauzu paketetik prezio asko onditzen dizut, edo bestela sartzen dizut beste permanentzia bat, ez. Gu nahi duguna da, jende guztiak, kide guztiak, aukera guztia aukitzea nahi duten momentutan joan etorri egiteko eta nahi duten momentutan zerbitzua jarri edo kentzekoa horrek beste guztiari inongo eraginik eduki gabe. Hor sare libreak, hasieran pixkat esplikatu eta hasieran esplikatzen. Gure helburua hasieratik dela, sare libreak egitea. Zergatik, azken finean, izarkomen ikusten duguna da, beste zenbait zerbitzu publikoak direna oso normal ikusi dezakegun bezala, edo uraren kudeaketa edo beste edozein zerbitzu publikoak izatea oso normal ikusten dugun bezala, oso normaltzat hartzen dugu telekomunikazioak pribatuak izatea. Eta gure iritziz, gaur egun telekomunikazioak diren bezainbesteko, telekomunikazioak daukaten bezainbesteko garrantzia kontutan hartuta, guri itzen zaigu herri baten arlo oso garrantzitsua dela, eta orduan sare horiek, telekomunikazio sare horiek izan beharko litekela bai libreak nolabait izateko, edo herritarrenak, ez eta inongo enpresa pribaturenak. Eta orduan, izarkomen helburua hasieratik da sare libre horiek sortzen. Sare libreak azken finean zer da? Sare bat jabetza badu, guk gaur egun egiten diren sare libreak lehen esan duguna, estatu mailan egiten ziren horiek eta gaur egun Euskal Herrian egiten direnak, egiten den sare horiek jabetza bat badute, bakoitzak, nik nire herrian sare wifi bitartezko sare txiki bat egin dezaket, gero sare ondokoak beste sare txiki bat egiten dut elkarrekin lotzen dute, sare zati bakoitzak jabetza badu, baina horre hitzarmen sozial bat sinatzen da, erabilera hori publikoa izateko ez egoteko inolako mugarik eta edonork aukera eukitzea sare horiek erabiltzeko. Hori azken finean sare libreak eta gure helburua da, hasiera behintzat gure helburua zen izarkomena sare horiek Euskal Herrian egiten joatea ez. Baina horregia da gero momentu batean, eta horren esplikatuko dut EH-komen proiektua, hori da, azkeneko urte honetan egin dugun proiektu ondienetako bat ere hori da, udabiltzakin batera aurrera atera dugun ekimen hau EH-kom. Horre
hori nor kezka bat sortu zitzaigun eta horretik sortu gune atxeko, eta hori esplikatuko dute, saiatuko oso labur esplikatzen, esan duena, sare libre horiek jabetza bat badute, demagun, Izarkomek sare libre bat egiten du, eta Izarkomek sare librearen bitarte zerbitzu ematen du, baina sare libreak direnez, beste operadoreak, beste operadore txikiek, guk egindako sare libre hori erabiltzeko aukera badute. Zer gertatzen da, momentu batien egon deteke pixkate deskonfiantza, esaten haizu, sare libre zati hori Izarkomena da, Izarkomek zerbitzu ematen du, nik ere sare hori erabiltzen dut, baina, claro, sarea berez Izarkomena denez, igual Izarkomek bere alde zerbait egiten du, edo igual aldite begiratu nik ze bezero ditudan, eta horrek agian deskonfiantza bat sortu zezakela beste operadorek guk egindako sare libreak erabiltzeko garaian, ezta? Orduan, gure planteamendua izan zen, orduan sortu behar duen Euskal Herrian da, operadore, sare libreak sortuko ditun operadore neutro bat. Operadore neutro zer da, operadore neutro hori zer da? Azken finean da, operadore bat azpiegitura bakarrik kudatzen dituna. Ez duena zerbitzurik ematen bera jartzen ditun azpiegitura horietan. Orduan nolabaiteko neutraltasuna mantentzen da. Eta EHkom zer da, Euskal Herrian sare libreak egiteko, neutralki egiteko proiektu bat. Nolabait, neutraltasun hori mantenduta. Eta orduan, saregintzaren arlo hori, gaur egun gehiago utzi dugu EHkomen bizkar, edo EHkomen baitan, Izarkomena, baina baina Izarkomen egon gara sare libreak egiten gehiago, baina orain gehiemat bideratu dugu, horrela ez, EHkomena ez. Eta esan dauka, EHkom hori Euskal Herriko proiektua da, Euskal Herrian sare libreak egiteko, eta herrigintzarako ikuspegi horrekin ez. Eta, hori EHkomen inguruan. Gero, iparraldean, hori ikusten, beste kezka bat egon dena berri iparraldean noiz. Iparraldean, egia da guk hor dakagun momentu, dakagun gabezi badala, guk Izarkome beti esaten dugu gure proiektu Euskal Herri osokoa dela, baina, teorian ala da, baina gero egia praktikoki muga batzu ditugula iparraldean, hegoaldean ematen du zerbitzuak emateko, ez? Azken finean, lehen esan duan, telekomunikazioak oso arlo estrategikoa direnez, estatu bakoitzak oso ondo zaintzen du, bere esparru hori, eta horren estatu bateko labait enpresa batek ezin du beste estatuan ez baldin badago inskribituta ezin du telekomunikazio zerbitzurik eman, eta oso ondo banatuta dago ez. Horrean nolabait Izarkomek ere iparraldean zerbitzuak eman izateko, iparraldean estatu frantziarren nolabait inskribatu egin behar da. Orduan horretan gabiltza, gure asmoa da nolabait kooperatiba europeo bat egiteko iparraldean eta hegoaldean nolabait bileka barkatuko dituna, orduan iparraldean sareak egiteko eta zerbitzuak emateko aukera emango diguna, eta horretan gabiltza, baina egia da, ez da arraxa, kooperatiba europeo hori oso gutxi daude, anekdota bezala Europan egintzen lehenengo kooperatiba europeoa ikastolen elkarte izan zen, eta beraien laguntzarekin gabiltza hori lan zen. Eta, egia da, espero dugu, PMotxean, iparraldean ere zerbaia eginda ekitzea, eta kooperatiba europeo hori ere eginda. Esan beharra dago azkenean, errektoretza kontseioak bere lan hildoan edo daukan gaietako bat dela, eta pausak ematen ere hasiak garela, baina, hori, zailtasun batzu daude, eta, pixkanaka, hango gara horren berri ere ematen aldugun enean, hori, bentsat, oraingoz, proiektuan dago kontua. Bai. Baina ez diogu etxiko horreri, Gero ere zuntzetan komentatzeko zuntz bidezko internet konexioetan, segia da gaur egun, zuntz bidezko internet konexio gehienak, beste hornitzaileen bitartez edo beste hornitzaileen batzungatik zerbitza jasoten ematen dugula, baina gure helburua beti da, nolabait hornitzaileak gainditzen joatea eta Izarkom azkena izatea zerbitzua osorik emango duena. Internet emateko gai honetan, hau ez da patatak egia ezla, nik ekostu ditu, elikadura buru jabetan bezala, nik patatak ekostu ditu eta nire patat saltzen ditut. Interneteko konexioa azken finean mundu mailan dagoen konexioa da, beti norbaiti hartu behar diozu, beti gorago dagoen etapa batera jomartzera, baina gure helburua da, etapa horietan interneteko kanuto lodi edo iturri handi horiek eskaintzen duten lekuetara alik eta hurbilen jartzea, horrela beste gaur egun dazkagun zenbait hornitzaileen gainetik ere jartzen joateko ez da. Eta bide horretan ere adibidez, iztelakuntzak ere lehen zenbait kontratan bitartez egiten genituen, hasi gera gure iztelakuntza propioak egiten,
Baina egia ere, guk ere, gaur egun ere, gure instalakuntza propioak oso osorik egiten ditugula, Osea, oinatin egiten ari gara, Areson, Euskal Herriko zenbait puntutan, gure sare propia iningo hornitzailerik gabe, bakarrik goi mailako hornitzaileak ematen dute hori interneteko konexioa, baina bitartekari, hornitzaile bitartekari horiek kenduta ere, hasita gaude gure zerbitzu ematen. De hecho, eta gaina, borra apunte bat ere, hasieran esan dut, asko kostatzen dugula, hasiera batean ez genuen da telefonia mugikorra eman nahi, edo zerbitzurik eman nahi, baina, bazkideak eskatuta zigi ginela telefonia mugikorra ematen, internetarekin antzeko pasatu zen zeguk, oso harri gendun, zeuk hasiera batean ez duen inkluso telefonia mugikorra emateko asmorik ere, ez? Hori, eskatu zen igutelako hasi ginen jazten. Baina adibidez internetarena, bai hasieratik garbi gendun, guk interneta bakarrik emango dugu sare libreen bitartez, eta zerbitzua alik eta librena izaten, eta gure propioa izaten, ez? Hor gertatu zen mugikorrekin, hori bai zen, lehen esan da, epe luzeko proiektu bat, sare libreak egin martziren, udalekin eta eragilekin hitzen martziren, urtetan joango ginela, gure planteamendu urtetan joango ginela sare libre horiek ematen, eta gero emango ginela interneteko konexioa. Baina gertatu zen mugikorrekin bezala, jende bazkide pilate jasan zuten oso ondo, proiektua primeran dago, baina nik gaur egun etxeko konexioa daukat X operadoreekin, eta nik alde egin edut, eta nik zuekin nahi dut. Eta ordan, erdi bideko pauso bezala, seginen ez, zenbait hornitzaileen bitartezko zerbitzua ere ematen ez. Baina helburua beti da, eta jarraitzen dugu helburuekin, gure sare propioak, sare herritar propioak sortzea, eta zerbitzu ere, gure gure antolatuta, zerbitzu hori ematea ez. Autogestio lontzu baten, hori da, ezken finean. Vale, eta beste bloketako bat, galdera horietan, bideratutako galdera horietan edo, izan da, arreta zerbitzuaren inguruan, bai. Batez ere, ordutegian inguruan, bulegoen inguruan, urgentzien inguruan, eta horrelakoen inguruan, izan du dira galdera gehienak, ez? Karo, hemen ere, esan beharra dago azkenean, autogestio horretarako bidean eta lantalde ere jun gara launditzen, baina lantalde horrek ere bere mugak dauzkala, bai. Askotan esan diguzue, ordutegi hori, azkenean, telefono bidezko arreta ordutegia mugatua da, astelehenetik ostiralera, 10:00-tik ordu bitara. Nahiko genuke hori zabaldu, baina, kontua da, lantaldean, arretara bideratzen dena bat da, ni naiz, gero badago eider ere, zuntzarena eta eramaten duela, eta arretan ere apoio moduan dagoena, baina bi pertsonen artean ezin da askoz ere gehiago luzatu telefono ordutegi hori. Orduan, jende aukia hala, eta langileak lantalde handitu hala, ordutegi hori ere zabaltzeko aukera egongo da. Baina, badire beste bide batzuk, ez direnak bakarrikan telefona, badakigu askoz erresagoa izaten dela pertsona batekin hitz egitea zuzenean, eta hori ere da gure, eta badakigu dela gure puntu fuertetako bat, baina, baditugu gure mugatxoak oraindik ere. Orduan, hor badaude ere beste bide batzuk dela e-maila, saiatzen gara alik eta eguneratuen eramaten, eta alik eta azkarren erantzuten, badakigu batzutan pixkat atzeratu egiten garala, eta badakigu, baina, kontua da, zenbait momentutan, lankarga handia goten dela edo, eta ardun, nahi baino gehiago tardatzen dugula mezu bakoitzari erantzuten, ze gustatzen zaigu mezu bakoitzari ez tiktao erantzutea, baizik eta bakoitzari bere denbora hartu eta galdetzen duen horreri zehazki erantzutea, talik eta hoberen eta modu pertsonalizatuenean, ez? Gero pixkat horrekin lotua ere askotan kezka izaten da urgentzietan edo ze gertatzen den, ez? Azkenean lan ordu hori eta telefono hori mugatua izaki eta e-mailak ere, bulego ordutegian eta astelehenetik ostiralera irakurtzen ditugu eta erantzute ditugu, zer gertatzen da, adibidez asteburuan internetik gabe geratzen da naiz, edo mugikorra galtzen badut, edo dena delakoa, ez? Hor badago SMS bidezko zerbitzu bat urgentzietakoa izaten dena, telefono zenbaki bat dago, urgentzia daukan edo zeinek, horretara mezu bat bidali eta gu jartzen gara arekin harremanetan. SMS izaten da, SMS. Hori da, bai. Bide horrek beti ukitzen du prioridadea. Hau da, bulegoan gaudela eta SMS-a jotzen duela, dena uzten dugu, SMS horregi erantzuteko. Ez bada beste urgentzia batekin gaudela telefonoz. Baina horrek hartzen du prioridade nagusia, bai. Orduan, lasai egon, urgentziarek baldin badago,
horreri erantzungo dugu. Bulegoan ez gaudenean, txandakatu egiten dugu zerbitzu hori, eta lantaldeak berak, bere lan orduetatik kanpo hori ere esan beharra dago, kudeatzen du zerbitzu hori. Orduan, guk ere pixkat, norberaren, ez dakit pixkat, ez dakit zeitzera bili. Ardura edo izan dadila, erabakitzea zer den urgentzia eta zer ez. Kontutan izan, larun bat arratsalde gau parte batean, zu taberna batean egon zaitezken moduan, beste norbait egon daitekela mendian igotzen, eta ez zaitula momentuan erantzungo, ez da zer pasatzen. Guk alik eta asterren erantzungo zaitugu, eta ingo diogu aurre urgentzia horregi. Gero ere kontutan izan behar da, zer den urgentzia eta zer ez den urgentzia. Hori ere askotan izaten da, igual, hori esaten gona, larun bat batean, atxaldeko 7 tarifa aldaketa batek ez du urgentziarik. Ez duten utziko, zure tarifa aldatzeagatik. Kariño guztiz egingo nuke, baina ez dute egingo. Azkenean, larun batetik astelenera ez du eraginik, orduan tarifa aldaketa bat larun batean bertan egin behar izateak ez du zen. Hori da. Dela, lapurtu izutela mugikorra, orduan bai, blokeatuko da, eta egingo dira beharrezko pausuak, baina hori bai urgentzia bat, ze lapurreta horrek eragin batzuk eduki ditzazke. Eta orduan, guk ere erabakiko dugu urgentzia den edo zen urgentzia, baina zuek ere, edo zerbitzu hori erabiliko duenak, kontutan izan dezala zer dagoen zerbitzu horren atzean, ez? Piskat hori da beti guk esaten duguna, norberak, hausnartu dezala zer den eta zer ez den urgentzia bat. Hori web horrian bertan ere azaltzen dugu. Dena dela, eta, baita aipatu, hau igual ditzaki norbaitek hartu dezake aitzaki moduan, hauek hor gelditzen dire eta esatu ez diela gehiago iristen, eta kike hor gelditzen ez. Gure helburua beti da, inkluso arreta zerbitzua zabaltzen eta hobetzen joaterena. Gertatzen da esatu guk Izarkon sortu ginen 0 eurotik, ez dugu inorren laguntza, ez dugu soziokapitalistarik ez dugu, azken finean gu txingurrean egiten bazkide guztiokin bat eta ematen duen zerbitzuekin joan gera azten, goaz, eta beti dugun filosofia izan da, daukagunakin, edo saiatu iristen daukagunakin aldugunara, ez da. Eta orduan, onditzen goaz, Izarkon proiektua bera, onditzen dikoan arabera, Izarkon behari eskaini aldizkiogun baliabideak ere, gehiago aldire, eta horretik azkeneko 2 urtetan, persona erdi eukitzetik... Pertsona bat lanaldi erdia. Pertsona lanaldi erdian, gaur egon ja 7 lantaldea, 7 lagun gara, eta inguruan ja jende gehiago ari lan, ez da. Baina hor goaz, poliki onditzen, eta orduan, hori da, ez, guk ere, hurrengo aportazioak ere, horre, arreta zerbitzura joango dira, ez da. Hortik beste hori bat da, bulegoen asunto galditu duzu, ez da, fizikoki gure bulegoa, atzian ikusten duzuen bulego Irunen daukagu, gure iritziz leku estrategikoa da, ez da bakarreko hemen bizikiralako, bidazualdean bizikiralako, guretzat leku estrategikoa da, Euskal Erkidegoa, Nafarroa eta Iparraldea elkasten diren puntuan, Irunen hortxe gaude, eta orduan, gu erdigunean gaude. Baina, azken fina, guk hemen Irunen bulego daukagula, eta orduan badakigu, Bilbotik edo Bilboko batentzat, Gastizko batentzat edo beste hemendik pixat apartagon batentzat, unera etorri barriz eta arreta presentziala eukitzeko, izan daitekeela komplikatua, edo nekeza. Orduan gure asmoa bai da, beste zenbait lekutan, gure bulego propioak zabaltzen joateren ez da. Eta hori hurrengo paso eman nahi duguna, hori gure plangintzan barruan eginda egon barko litzake, baina gauza guztia bezala atzeratzen egitezkigunez, gure asmoa da, urte bukaera aldera edo gutxo erabera Bilbon bulegoa zabaltzea. Hori Bilbotik bazkide askok eskatu izan diguten gauza da, Bilbo inguruan Izarkon zabaldu nahi baldin badugu, hori oso importantea dela, gaina beti ere sartzen gera, Euskal Herrian daukagun borroka txiki horietan, ez? Bilbotik ikusten dute Izarkon, Gipuzkoan sortu zenez, proiektu Giputxea bezala gaur da pixkat atzera egiten die, eta hori pixkat hausteko ere, garrantzia izango litzakela, Bilbon bulego irekitzak, irekitzera goaz, eta gainera, denborarekin beste lekutan ere bai, ez? Azkenean Izarkon beti izan du da, guk beti izan dugu, eta mundu guztiak edo gehiengoak hori izan dugu, ez? Gure puntu fuertetakoa da, gertutasun hori eta pertsonekin hitz egite al hori. Orduan, pertsonekin bai telefonoz hitz egiteko aukera dago, baina pertsona horiek ere bai beste
lurraldeko beste leku batzutara edo hurbiltzea ikusten dugu garrantzitsua, ez? Eta aurrez aurreko arreta hori ere ez izatea bakarrikan Irun edo inguruan, baizik eta Euskal Herri osora pixkanaka zabaltzea. Eta esan dago, horrengo pausua izango litzake Bilbon bulego bat zabaltzea. Gero horrekin lotua ere, pixkat hor pentsatzen ez, nola egin daitekeen guzti hau, eta nola hurbildu zenbait lekutara, orain garatzen ari garen proiektutxo bat edo izango litzateke da, pixkat, Izarkomen informazio puntuak edo izango liratekenak eta edo delegazio txoak edo izango liratekenak, bai. Zenbait herritan eta ditugu zenbait bazkide ere horretan gabiltzanak dagoeneko, beren inguruan edo, denda bat daukatelako, edo zergatikan, edo elkarte batean lan egiten dutelako edo, pixkat zabaltzarena proiektua. Izarkomen komertzial papera egiten. Hori da. Ez ofizial, komertzial ez ofizial papera egiten. Hasiera baten esaten genuen, ez? Izarkon beste gauza bat dela eta proiektu parte hartzaile bat dela eta denon kooperatiba izaki eta denon proiektua dela, ez? Azkenean lantaldea gara, talde motorra edo izango litzatekena, baina Izarkom denok gara eta Izarkom denona da. Bide horretan ere beste pauso batzuk ematea, ez? Eta horre ez bakarrikan informazio puntu gisa planteatzea, baizik eta igual zerbitzua zuzenean bertan kontratatzeko aukera egotea, guzti hori lantzen ari gara eta ikusten ari gara nola egin daiteken, baina hor ere baditu pausoak emateko asmoa epe motzera begira. Hori adibide konkretu ez, aialdeko kooperatibatik aialdetik esan zuten, hemen kriston proiektu irekik dugu, hau egun guztia irekita dago, eta ikusten dugu kriston lekua izan daitekeela, Izarkomen zerbitzuak inkluso eskaintzen joateko, ez bakarrik informazio eman, inkluso haber nola egin daiteken, Izarkomen zerbitzuak hemendik ere, nolabait, saldu edo emateko aukera egite, ez da hortik azkenean boltaka, eta hori da, hori lantzen gongera, baina hori da informazio edo izartxo txiki gehiago, leku gehiago joaten. Ez bakarrik gure bulego ofiziala, baizik eta, gero, bazkideek, beraiek, aukera egitzeko, Izarkomen zerbitzu horiek, Izarkomeko parte izateko eta Izarkomeko zerbitzuak ere ematen joateko. Gero, hor nola egin eta guzti hori aztertzen ari gara, baina, baitu ideak nola egin, baina aukerak badaude eta hori bultzatzen ari gara. Hori ere, segurazki urte bukaralderako urren urtea ziretako ere, martxan egotia espero. Eta guztiarekin bezala, norbaiteri ideiaren bat sortzen zaio edo, bideratzea eta kongitorria hartuko dugu, guztioneri forma ematen joateko ere bai, ez? Ez dela, esan dako, ez dela guk zerbait egin behar dugula, lantaldeak zerbait sortu behar duela eta gainentzeko bazkide eskaini, baizik eta bazkide guztion lana dela onari forma ematea. Gainera, egin duen gauza gehienak edo gauza asko bintzat izan dire, bazkideek beraik esan da, zergatik ez dugu egiten, hau, adibide moduan, pixkat ezaguna nintzen arrakale digitalaren asunto hori, ez da, ondela bi urte egin duna jendea etxera bialdu zuten, ikasleak etxera bialdu zituztenean, eta hori ikasle pila bat interneteko konexioria behiltu zenean egin genuen kanpaina hortan, hori etzen guri idea izan, hori Mikel Gaztizkoaren idea izan zen, bera irakaslea zen, beti kontatzen dut itzaldietan, bera irakaslea zen, deitu segun, barkatu ni Izarkomeko bazkidea naiz, irakaslea naiz, ikasleak etxera bialdu dituzte, eta bakate ikasleen bultzo bat, gaina dire justo zaurgarrina direnak eta laguntza gehiena behar dutenak, justo horiek ez daukate interneteko konexiorik. Izarkometik zer egin dezakegu? Bildu eta hortik atera zen proiektu hori ez, eta gero horlako esan duguna ez, Izarkome informazio puntu horiek ere, jendeak proposatu izkigun gauzak dire, eta hortik hartzen dugu ideak, ez? Gure buga bauzkagu. Gure perladak edo. Eta eskertzen dugu, gaine beti izan dugu, Izarkomen azken finean proiektu kolektibo moduan sortu zen, hala izatean dugu, eta eskertzen dugu horrelako proposamenak egitea. Eta gero, voltatzen pixka jaldeetara, ze batzutan joaten gara. Baitere komentatu da, ez, bazkideen gune bat edo bitzarena, bai. Hor bai jarri zen hasiera batean martxan web horrian bazkideen gune bat, gero, lanean edo eduki dugu edo eta pixkat hobetzera begira eta ber zer egin daiteken eta zer ez den egin behar. Hori martxan dago, ez dago martxan gunea, baina martxan dago ja asmoa eta proiektua, eta forma ematen ari gara, guztieri alik eta lasterren egoteko erabilgarri. Azkenan hor asmoa da, askotan esan diguzu, ez? Guk faktura bidaltzen ditugu e-mailez, baina e-maila borratu nun da ez dut topatzen faktura eta behar dut ezakitzer. Adibidez fakturak hor eskuragarri eukitzea guztiak. Bakoitzaren informazioa eta datuak edo lokesea hor eguneratu alizatea, pixkat administratiboagoa dena, ez? Baina hortaz aparte ere bai, beste funtzio bat edo ematea, ez?
pixkat, komunidade sortketa horretan ere garrantzia edukitzea dela berriak jarrita, ez dakit, foroak edo zeitzen, bai, komunikazioa, gure arteko komunikazioa errazteko balioko duen herramienta bat ere izatea, ez bakarrik faktura jartzeko karpeta bat, baizik eta horrekin batera ere, parte hartzea bultzatuko duen gune bat izatea, izarko deno gara, eta norbatek aukera ekitzea, izarkomeko kide bezala, leku batera sartu, eta begideak horre eman, beste kideekin ez da baidatu, gurekin ez da baidatu, eta, proposatu, eta aurrera emateko, ez? Hori, baita, aurrera emagun idea da, eta espero dugu, epe motxean martxan jartzea. Lehen egontzen, garai baten probatan egontzen, gero, web horriarekin 10.000 buelta eman ditugu, horre 10.000 buelta eman dizkigu web horri ere, eta, hori dena berritzen dugunean, horrekin batera asmoa bintzat, hori komunidade hori ere, bazkiden gune hori ere martxan eukitzera. Aurrera jarretuko dugu. Bai, jazta. Listo, bukatu da? Gure txapa pixkat bukatu da, ez? Hau da pixkat, hori, gehien galdetzen dizkiguten eta zalantza gehien sortzen dituzten hildoen inguruko informazioa edo, esan dago orain pixkat zuen txanda izango litzateke, galderak askorik ez da egon, udalei buruz galdetu dute hor zerbait Instagram bidez, zuzenekoan ez duen jorgez galdetu. Nik aipatu horre gaine proposamenetan, galdeketaren proposamenetan natun ziguten gauza, eta egia da guk ja lehenagotik pentsatzen ere ginen gauza bazan, baina hori izan ziguten ere bai ez. Horre guk konturatzen gera, izarkomeko bazkide asko adineko jendia da, eta adineko jende izan gabere, bado jende pila bat, telekomunikazioekin edo trabankulu elektronikoekin zailtasuna dauzkanak eta ez dena moldatzen, ez? Eta orduan esan ziguten, ari azatik ez ditugun antolatzen, gaikako hitzaldiak, izan ordez hitzaldiak onartzen ditugunak ohikoak ez, izarkomeko aurkezpen eta kitxo, gaikako hitzaldiak azatik ez ditugun antolatzen, edo internetan nola biltzen den, edo aplikazio nola biltzen diren, gehien bat, egon detuzken zalantza eta guzti horiek argitzen joateko. Egia da, arretara ere desente deitzen dute, horrelako, ikusten da, egia da, jendea guztia ez da ona gauza berean, edo batzuk, ez dire moldatzen beste gabe, eta orduan hori laguntzeko beti zatu azken penean, izarkom ez da bakarrik zerbitzuak emateko proiektu bat, bezik eta gure proiektua da, eta gu ikusten baldin badu zailtasuna dauzkagula osatzutan, saiatuko gara guzti hori azaltzen, zergatik gauza bat egiten den, zergatik hor mila gai daude, bosgearen inguruan eztabaida handia dago, bai ez alde kontrako iritziak, guinen inguruko eztabaidak, telefono mugikorra nola erabiltzen den, mila gai egon daitezke, hitzaldiak horren inguruko hitzaldiak antolatu daitezkenak, ez? Eta hori egiteko asmoa daukagu, lehenagotik planteatzen eginen, eta justo hori komentatu izan zuten hori ere martxan dago. Eta hori, horre, nire ikusi batek udalak galditu duenen, nik... Justo, sare, zuntzari buruz eta izinen uste dutzen. Hor, nik horre ulertut hori sare libre inguruan zala. Gu, izarkomen hasieratik apustu egiten genuen udalekin proiektua, udalekin batera egitearena. Guk azken fina, instituzioekin ere, ez dugu harreman handierik, ez dakit harreman handierik ekin dugun ere, gehien bat goi mailako erakundekin instituzioekin, ikusi da lehenagotik ere, zer egin den hemen Euskal Herrian telekomunikazioen inguruan, eta nola bukatu duen, ezta? Baina egia da, guk instituzio herritarren gandik hurbilen dauden instituzio horiekin, izan dezkena udalak adibidez, bai nahi dugula hildo bat jorratu, azken fina, sare publikoak helburua baldin bada, sare publikoak egitea, sare publiko komunitarioak egitea baldin bada, udalekin kontatu inbar dugula, ezta? Eta udalekin kontatzen du badi, udal mordoxka bat dire izarkomeko bazkide, eta udal mordoxka bat sartuta daude EH-kom proiektuan. Hori lehen esan dagoa, udal bilitzarekin batera egin dugun, abiatu dugun proiektu horretan, kriston espektatiba sortu du, udal asko ditu dute interesatzen proiektu horretaz, eta udal asko sartuek nire proiektuan hasieratik. Udalekin kontatu nahi dugu, kontatu beharra daukagu udalekin, nik uste dute sare nazional publiko komunitario bat egin baldin badugu ezinbesteko dela udalekin, eta ez bakarrik udalekin, beste gizarte eragileekin, auzo elkartekin eta kontatzea, Guardi beti ez dugu publiko komunitario, igual instituzional komunitario izan marko nuke, baina bai nahi dugu nolabait, sare ireki herritarroiek, udaletxe, instituzio behin mailako instituzio eta gizarte eragileen parte hartzeekin egiten joatea.
Eta horrekin erantzun dugun, baina... Galdera askori garen ere, ez da... Gusten da dena oso argi daukazuela, eta ez zutela inolako zalantzarik. Bueno, ya kasi garen ordu betitxo dara magoen itzu da bitz, osa que... Bueno. Dena dela, bueno, aprobetxatu ditza egiteko, gutxi behar dut, zabaltzeko. Bueno, aprobetxatu, baita nahi genuke, guain hasi dugun pixkate bidea, zuekin batean noizti benka zuzenekoak egitearekin eta bar, bazkidekin harremanak gehiago zabaltzea, jaizan komunikaziotik ere kriston lanaz justo horretan hasi da orain kriston lana egiten horretan, eta hori nahi dugu, bazkideak ere nahi zaituzte gure gehiago hurbildu izarkomera eta bueno, aber zuek nola aportatu dezakusten ere, horretan pixkat indarra egin ere. Gaur egun, datuak ere zitu gaman, 2.600 da kasi 2.600 bazkidetik gora gera, kasi 5.000 linea mugikor kudeatzen dugu, zuntz bidezko internet konexioak 1.500-tik gora, bueno, badirez. Baina, nahi duguna da, hori zarea hunditzen joan, izarkoma hunditzen joan, eta horregatik, nahiko nuke, zuekin batera, hau denon lan izateaz. Egia da izarkomen dako momentu, ondan dakagun nahi arazorik handiena izarkon proiektua nolabait ezagutarazteko, da, jendearen gana iristeko nolabait muga hori, ez? Guri zaila egiten zaigu izarkon bezalako proiektu bat, oso proiektu filosofikoa edo politikoa esan dezagun, den proiektu bat, horren publizitatea egitea, oain arte zitzagun bat ere erraza egiten. Beste operadorek oso erraz daukate, ditute propaganda bat edo publizitate kanpaina bat prezioen inguruan, edo ez dakit nolako sarea jarri dutela, edo gigako parituko dituztela, eta horrekin mundu guztia izten dizu. Azken aldian Euskal Herrian sortu den operadore honen bezala ez, €1.000.000 gastatu hor kriston kanpaina egiten txalaparta eta albokarekin, eta kriston prezioa dituztela esaten, baina hori ez da guk adierazi nahi duguna. Izarkomek saldu nahi dugu, prezio ona ditugu, zerbitzu oso ona ditugu, lehen esan duguna, zerbitzu oso ona ditugu, kalidadezkoa ditugu, arreta oso ona daukagu, baina ez da hori nabarmendu nahi duguna, azken finen, nabarmendu nahi duguna da, proiektu beraren filosofia zein den, eta hau herri proiektua dela, eta gauza konkretu batzuk egiteko. Baina hori nola zabaldu jendeari, eta naiz da azkeneko proiektu hori izan, sareak egitearena filosofia hori izan, eraberan zerbitzuak ere ematen ditugula, hori nola zabaldu, ez da erraxa egiten ez, eta laguntza behar dugu horretan. Laguntza behar dugu izarkomeko proiektua filosofia zabaltzen. Jende asko esaten dugu, niko antxe aurkitu zaitu, antxe ezagutu ez duztet, eske lehenago jakin izan manu, lehenago atorro nintzake. Hori, da jende asko esaten dugu, niko antxe ezagutu, eta ez nuen ezagutzen. Bizan da ezken pixkat proba piloto mantzeko zerbait edo, gertutasun horretan edo beste pauso bat emateko. Bai bazkideekiko eta bai igual bazkide oraindik ez direnekiko, edo interesa eduki dezaketeneko edo bakarrikan kuriosidadea, ez? Orduan, zerbait okurritzen bat bazaizue, zeinetan egin zuen horrei buruzko informazio jaso edo eztabaidaren bat sortu edo jo kese, edo zer gauza, hori jakin guztiz irekiak gaudela horrelakoak jasotzeko eta planteatzeko eta ikusteko nola landu. Galdera oso hon egin digute orain, Izarkom izena Movistar omenaldia ote edan. Hori zuretzako galdera. Bai, ez da, bera, ontxe kontuetan izar. Horra asunto da, Izarkomen, hemen kasik ezer ez da kasualidadea, eta Izarkomen ez izena eta ez logoa ez dira kasualidadea. Izarkon bai logoa eta izena ez Izarkon izena, baizik eta Izartel izena. Oan dela piko urte, Arbizun sortu zen proiektu batetik hartu ditugu proiektu hortan laguntzaile izan ginen. Izarkomok zenbait jende aspalditik gabiltza ez olako proiektuetan. Horre Izarkomantzeko proiektu bat sortu nahi izan zuten Arbizun, herri operadore bat, sare libreki, telefonia mugikorra emateko eta bar, eta guk gaur egun erabiltzen dugu logo hori bera zen, erabiltzen zutena, eta izena Izartel zen. Guk Izartel izena ez gendun hartu zetel telefonoari oso lotuta zegoen, ez da telekomunikazioak esan telefonoari oso lotuta irutzen dugun zela, orduan komunikabet Izarkomera aldatu gendun.
baina idea, logoa eta guzti hori handik hartuta daukagu, handik hartu baino berreskuratuta, eta garaian hartan ibili zen jende askori, gaur egunera handik hortan dabiltzan jende askori, omenaldi gisa egindako proiektua da. Baina horregatik asko esaten digute, eske logoa pixkat otxenteroa da, oso otxenteroa da, ze garai hartan egindakoa da, baina guri pena ematen dugu logo aldatzea, omenaldi moduan egin dut, badakigu nosbait aldatu beharko dugula, eta gutxanez berriztu imarko dugula, Baina bai da, omenaldi bat, bandala 10 urte luze, arbizu nolako proiektu bat ikusi eta martxan jartzen saiatu zen hori. Gero hasieran ere komentatu digute grabatzeko Instagrameko zuzeneko emanaldi hau edo bideoa grabatu eta ez horregotearena, bai, ikusteko aurrera edo beste batzuk ere ikusteko aukera egotearena. Lasai egon, ze gordeko dugu, eta ikusiko duzuen aiaina alditan. Bale, ez dakit zebrete zalantzarik badakazuen, zebregi galdetu nahi zuen. Uste ja... Gero ere, gauza bat galdetu zigutena ero, eta ja nik azkeneko apuntea besterik ez, galdetu ziguten, eta lotu da lehen esan duanarekin, zer egiteken herrietan izarkon zabaltzeko. Eta galdetu ziguten, herrian antolatu dezakegu izarkomen hitzaldi bat? Noski gustora eta oso gustora joango berago, baina arte eman ditugun hitzaldi gehienak, COVID-aren hau sartu arte hitzaldi pila bat ematen genituen, bain desente jetxi da, baina hitzaldi gehienak herritako bazkideek antolatutako hitzaldiak izan dire, nire herrian izarkon zabaldu nahi dut, proiektua zabaldu nahi dut, zer egin dezaket gauza arretxena zara, hitzaldi bat montatu, aldetzen ziguten. Hitzaldi bat antolatzen baldin badut etorriko zatezuek, gustora, oso gustora joango gara. Ordan antolatu beldurri gabe, izarkomen hitzaldia edo okurritzen zaizuen beste edo zer gauza antolatu, komentatu guri, proposatu eta aurrera, aurrera, proiektua izan duguna, proiektua denona da eta aurrera. Horren beldurrik eta kezkarik ez auki. Besterik gabe, eskerrik asko hemen txapa guztiago aguantatu duzuenei. Espero dugu erabilgarria izan daitekela edo bai informazioa lortzeko, bai ere igual zuen inguruan guztia zabaltzeko eta urrengo batean ikusiko dugu elkar beste zuzeneko batean. Bai, jarraituko dugu lalako zuzenekoak eta egiten, gure helburua hori izaten da, azken finatzen nola hurbildu, edo nola harreman hori, bazkidekin daukagun harreman hori, nola lantzen joan, igual modu errexenetakoa eta da, nolako zuzenekoak egitea. Errexe. Errexe, komunitartean, Ongi eta diseinari esaten dute, gauza bera, diseinari... Eta, laster arte eta hemen edo zerretarako hemen gaudela. Irunen gaude, hemen Pilar kalean, etortzen dira nahi beti kafetxo bat ateratzen diogu, gu pobreak izango da, baina gutxez kafetxo bat ateratzeko badukagu, eta etortzen zaten bazkideak ere gustartzen zaituztegu eta gustara goten gazuekin. Hola, Bai. ez da. Urrengo bat arte, banimo eta opa zuek.